Espainian den presidentearen erantzunkizunetako bat da arazo militar hori konpontzea. Eta arazo politikoa euskaldunon arazoa da. Eta gu geu konponduko dugu. Baino arazo militarra beraien artean dago. Eta Espainiako presidentearen artean horrela da struktura eta egun beraien erantzunkizuna da. Iruñeko Gaztelu plazan bildu gara Usue Barkosekin. Bertako udalean zinegotzia eta Espainiako Kongresuan diputatua da. Barainengo udaletxean sortutako krisiaren erdi-erdian aurkitu dugu. Bileraz bilera eta prensarikikoak bete beharrean. Hemen oposizioan, Madrilen ere oposizioan, eta beste zenbait udaletxetan, datozen 25etik eta aurrera Barainain ere oposizioan, baino ez dugu tresna hau apurtuko hori balin bada UPN zein PSNren asmoa. Nafarroak mantentzen du helburu berbera, eta da aldaketa ekartzea Nafarroraz. Orain zein bihar zein hiru urte barru aldaketa horri ekiteko gubertan egonen gara. Bueno, oso preocupantea da, Rajoyren diskursoa oso epela izan zela, eta nik uste zentzu horretan, oso diskurso epela Rajoyrena, eta zentzu horretan ziuruenik ikusiko dugu keinu bat baino gehiago, guk bertan kontra egonen gara. Ez daukate zergaitik sozialista eta popular batek gauzak berdin ikusi behar? Ez daukate zergaitik. Eta erantzunkizuna da, presidentzia daukanaren alderdiena. Eta beste alderdiaren edo oposizioaren lehenengo taldearen erantzunkizuna da horretan egotea. Kontrolatuz bai, nik ez dut esaten txekin blanko bat dela beharrezko, ez da pentsatu ere. Harremanak, momentu honetan, nik ANV-rekin, Iruñako taldearekin, benetan asar. Zen ez dituzte beraien erantzunkizunak onartzen. Orain hilabete izan zen oso pleno berezia, politia gainera. Nafarroak mozio bi aurkeztu zituen, bata Txantreako kale izen frankistak edo bueno, personei frankisten izena dauzkaten kalei izenen aldaketa proposatu genuen, alderdi sozialistak baiezkoa eman zuen, ANV-ek abstenitu zen, beraz etzen aurrera atera. Horraino bakoitzaren erabakia. Horraino aurkitu dugu, ANV-ren bersioa guztiz errealitatearen kontrakoa dela, guztiz erretorzitua, eta nire ustez benetan politikan egotea eta norberaren erantzunkizuna ez jasotzea, ez defendatzea, iruditzen zait, jarrerarik txarrena benetan. Eta momentu honetan, momentu horretan, eta beste zenbait gauze dira, ez dira bat ere honak. Orain lau urte ez zegoen Nafarroa Bairen izenean zinegotzirik, momentu honetan zinegotzi pila bat, momentu honetan gara Nafarroako legebiltzarrean bigarren indarra. Beraz, zein izan da, ezakit, zein da azkenian balantzea, nik uste balantze hoberena dela ikustea, nolabait, agertzea posible dela, hain indar, nik esango nuke, enuke esango oso ezberdinak direla, baina bai direla ezberdintasun sakonak, beraien artean posible dela elkarlana egitea.